Eusko ikaskuntza, jakitez. Apirila bukatu bitartean, Iruñeko Ziudadelan erakusketa zabalik dago. Artea. Margo eta irudiak dira, 100 bat artelan. Nafarro oinezen 2008koaren antolatzaileek prestaturikoa. Arteak eta ikastolak elkartzen dituen erakusketa. 100 artelan gehienak egungo egilenak dira, alegia bizirik eta lanian ari diren sortzaileenak. Gehienak bai ez ordea denak. Baita, Jorge Oteizak eginiko irudi bat, Euskal Zentauroa. 100 urte dira urten Oteiza sortu zela. Oteizaren lanetan ikastolak eta ikastolen aleginak hortxe lotura handia dute, alegin hoien bultzatzaile baitzen Oteiza bera eta itxaropen handia zeukan, hala izan zuen beti Oteizak ikastoletan. Kezka eta ardura handia zuen haurren hezkuntza estetiko esperimentalaz. Gaiaz mintzatuko gara, gaiaz mintzatuko da, Ziudadelako erakusketa zabaltzeko unean Jaione Apalategi, eta hemen adituko dugu kultur arloan. Hemen Euskal Herria Irratian, eusko ikaskuntzarekin batera kultur arloaren lanketan. Kultura, gogoa ahalmenen garapena. Jaione Apalategi, Jorge Oteiza Fundazio Museoko patroia da. Unibertsitate Publikoan pedagogia irakasle. Eta Iruñeko Ziudadelan gaude, arte erakusketa aurkezteko ekitaldian. Gaiaren mamian sartu aurretik aldez aurreko azalpen pare bat. Oteizaren ordezkari gisa mintzatu beharrak ekartzen duen konpromisoa, eta Oteizaren lanen berri, haren ondarea kudeatzen duen fundazioaren bitartez eukitzearen egokitasunaz. Jaione Apalategi. Seguruenik ere Oteizaren izenean eta gaur egun bere fundazio museoaren izenean patronokide bezala hautza eta onutza ibili behar izaten geranean, lehen da biziko oharra eta ez da izaten ahaztu beharrekoa, esango nuke izaten dela oso arduratsu, hartu behar izaten dugula bere izenean ibiltzea, ze inoiz ezin duguna espero da Oteiza bezalako pertsona eta artista eta pentsalari bat ordezkatu dezakegunik, agian ez da talde handiago bat izan da ere. Beraz, ez espero inoiz Oteiza bera erabat ordezkatzeko gai izango garenik. Baina, gaur hemen, lehen da bizi fundazio museoaren izenean hitz batzuk esaten jarrita, orain arte esan den bezala, eta edozeinek dagoeneko badaki, ikastolek eta Nafarroa oinezek artearekin hasi zuten eta jarraitzen duten lokarriari helduz, betidanik erakusketa hauetan Oteizaren obraren bat ikusi izan ohi dugu. Aurten obra hori bideratu da eta zorionez bideratu beharko litzateken bezala bere fundazio museoaren bitartez. Fundazio museoak eskaini duen erakusketa honetarako Euskal Zentauroa obra, zergatik eta hori pixka bat aleginduko gera argitzen edo zuei esaten. Baina aurretik ere esan nahiko nuke, hemen hain eder gelditu den katalogo honetan, gure aldetik, Fundazio Museoaren aldetik, bi patronokidek esku hartzen dugula. Alde batetik Xavier Morras, gaur onera etorri nahi zuen, baina ezin izan du, kanpoan dagoelako, eta bere izenean, gogoratuko dut, bere lan bat, bere marrazki bat aurkituko dugula hemen, hain zuzen ere Jorge Oteizaren omenez, izena jarri duen
obra bat, eta beste alde batetik, hitzaurrean Neronek Euskal Zentauroari buruz Jorge Oteizak ziona alegindu naizela, pixka bat hor idatzita uzten. Izango dira pixka bat aurretik gure parte hartze hori hortan dela adierazi nahiko nukela eta. Euskal Zentauroa da Jaso ikastola kantolaturiko arte erakusketan ikusgai dagoen Oteizaren lana. Jaione Apalategi. Zentauroa, Euskal Zentauroa zergatik? Euskal Zentauroa obra Jorge Oteizarentzat hain zuzen ere, 1900 eta 1969 urteko obra da Euskal Zentauro hau. Eta honen bitartez adierazi nahi duena berak, ze izan ere batek esan dezake eta zergatik esan dezakezue obra horrek hori diola, irakurri behar delako Jorgeren obratan, idazkietan, Jorgeren birtute bat, esan dezagun, artista izateaz gain, idazle eta liburu egile izan dela. Orduan, besteak beste, errez kokatzeko eta jarraitzeko obra honen esan nahia, bere ejercicios espirituales en un túnel liburua hartu beharko genuke. Eta han adieraziko zaigu zer dan obra honen esan nahia. Liburu horretan zehar, zentauro metafisiko bezala agertzen denaz erreparatu beharko genuke. Eta, labur esateko, berak dio, eskultura honek, berez ikuste duzu formato txikia, agian hemen dagoen txikienetakoa izango da, adierazi nahi duela euskaldun edo jatorrizko euskaldunaren historia aurreko euskaldunaren natura bikoitza. Eta hori zer dalata? Natura bikoitzaren bi alderdiak aldi berean erabiltzen zituelako euskal gizaki lehenak. Bere gorputzaren erditik behera, animaliaren gorputza duen horren bitartez, lurra ikutuko du, errealitatea ikutuko du, eta hori izango da errealitate estetikoa, berak esango du. Hori izango da zer eta zergatik eta gaurko arazoak konpontzeko erabiliko duen alderdia, gizakiak eta gizon edo emakumeak. Bestalde, gerritik gora, pertsonaren itxura duen eskultura horrek badu bere burua zerura begira. Eta hori esango du berak begirada erlijiosoa izango dela. Nun pertsona bere ezintasunean eta bere zailtasunean murgiltzen dela zeruan bere bizitzaren gordinkeriari eta ezin konpon ezari laguntza edo eskatzeko moduan. Oteizarengan konpromisoa eta ardura umeen formazio estetikoarekin bere asmota ametsetan funtsezkoa izan zen. Hori zer dalata ikastolarekin eta zer delata hezkuntzarekin? Oso ezaguna da Jorge Oteizak, hain zuzen ere Euskal Herri mailan eta 1958an Elorrion lehenengo aldiz ikastola publikoa eta doakoa bezala ezagutu zen proiektuan parte hartu zuela. Baina zer dalata hartu zuen proiektu hortan parte? Hain zuzen ere, bere ustez, bere ordurarteko artean egin zituen lanak, ordurarteko artean egin zituen esperimentazio guztiak balio zutelako dagoeneko gizartean modu berrian, modu ez ezagunean sortu zen proiektu bateri erantzukizun bat eta laguntza bat emateko. Hain zuzen ere, zentauro horrek esaten duelako, adierazten duelako, esaten dugu natura bikoitza. Baina natura bikoitza hori da, alde batetik da, artearen bidez egiten den ibilbide bat, gizakiak, historia aurretik ona, artea egin du bere biziari erantzun bat bilatzeko. Eta beste alde batetik bizitza espirituala izan du.
berak artearen munduan 1948 arte egin zituen esperimentazio guztiak eraman zuten, dakigun bezala, esatera, ez dut artea gehiago egingo. Hemendik aurrera, gizartean beste modu batera parte hartuko dut. Eta besteak beste, uste zuen, hezkuntzaren egiturak izango zirela, egiturarik eta eskuhartzeko tokirik egokienak, benetan gizarteari laguntza emateko gizaki berri bat sortzearren. Orduan, urte haietan, berak martxan jarri zituen ezagunak diren haurraren unibertsitate pilotua, edo baitere esperientzi estetikoen gunea, gerosago jarri zuen herri bakoitzerako haur baten diseinua izeneko baitere lana, guzti horiek, begira zein urtetaz hitz egiten ari geran, guzti horiek deitu zituen berak Operación 2000 esaten zuen, 2000 urtean, 30 eta 40 urte edukiko dituzten aur horiek izango dira gure gizartean deituak egongo direnak, hain zuzen ere, garaiko, orduko, erabakien ardura izatea. Orduan bukatzeko, bere helburua, esaten du, artistak asko lagundu dezakegu, eskolaren bitartez, aurrak jaso behar duten heziketa estetiko hori bideratzen. Zeren, abere horrek, zentauroak adierazten duen bezala, eta bere gerritik berako ibilbide horrekin, saiatu behar baldin bada, eguneroko arazoei irtenbide egokiak, orekatuak eta norbera dena utzigabe izaten, horretarako usten zuen, artistak erabiltzen duten esperimentatzeko, sortzeko metodologia eta prozedura guztia oso egokia izango zela, aurraren hezitzaileak izan behar zirenek hezitzeko. Azken baitan, aurraren hezitzaileak heziketa estetiko bat jasotzeko prestatu behar zirela eta. Jorge Oteiza gainera, garai hortan hori esan behar da, eta nik behintzat gogokoa dut esatea, gogoratzeko, ez zela izan olako iluminatu edo bereko joietako bat. Hontan ere Jorge Oteiza garai hartan nazioarte mailan egiten ari ziren ekarpen aurrerako hienetakoak egiten ibili zen. Eta artista asko ziren, ez bera bakarrik, baitere hezkuntzarekin konpromiso handia, ardura handia hartu zutenek eta alegindu zirenek gertutik, pixka bat, hezkuntza eskolaren bitartezea. Azken baitan, Europan, ez dezagun pentsatu, Bigarren Mundu Gerra arte, eskolak ez du izan gaur ezagutzen dugun egitura egonkortu hau. Ordura arte, denak ziren hurbilpenak eta benetan geroztik hasi zen Europa osoa hezkuntza sistemak bereak egiten eta eskola eta hezkuntza edatzen. Orduntxe bertan, hain zuzen ere, hortxe aurkitzen dugu Jorge Oteiza bere ekarpen mamitsu horiek egiten. Eta azken baitan, zer dalata, berak zion, gure helburua izango da. Eta hau garrantzitsua iruditzen zait. Alde batetik, gure mentalitatea, eta beraz, gure berezko mentalitatea, euskaldunon mentalitatea, gaur eguneratzea. Baina berak euskaldunontzat eskatzen zuena, beste edonork eskatu zezaken, beste talde eta beste edozein herrientzako. Berak zion, guk orde ezin dugu martxan jarri, gure hezkuntza gintza bat, gure mentalitatea eguneratu gabe, aldi berean hezkuntza bera eguneratuko dugu eta horrekin lortuko dugu errealitatea eguneratzea. Mientras no tengamos educadores para el niño, creo que es un error parir más niños. Si no sabemos hacer los hombres, ¿por qué tanto crío? Mira, te lo voy a explicar de otro modo. Un niño es un prodigio de posibilidades. El 20% tienen de 6 a 9 años el coeficiente intelectual del genio. Y por falta de educación adecuada, ya para los 12 años son tan normales, tan tontos como nosotros. Pero, espera un momento, todavía puedo explicarte, creo, su mente de otra manera.
El niño no tiene la cabeza en un sitio y el corazón en otro como nosotros. Lo que piensa y lo que hace le pasa al mismo tiempo. El pensamiento y la acción le ocurren al mismo tiempo. La cabeza y el corazón actúan inseparablemente. El niño así, biológicamente, está proyectado, está imaginado como un instinto superior, como un modelo para hombre. Pero no hay educadores educados para educar a este niño. Y a este niño, el mal educador, le enseña unas cosas por separado para la cabeza que tienen que ver muy poco con la cabeza, con lo más hermoso que nace en la cabeza de los niños, que es la imaginación. Y le enseña otras menos cosas y también por separado para el corazón. Lo grave de esta dicotomía, de esta separación del pensamiento y la acción, es que resulta casi imposible de reparar. El arte precisamente trata de esta reparación, aunque el artista como modelo y como educador ha resultado un fracaso absorbido por nuestra sociedad de consumo. Artea erakusketa Iruñeko Ziudadelan Armen Aretoan bisitagarri dago apirilean zehar. 100 artelan dira, hoietako bat Jorge Oteizaren Euskal Zentauroa. Kultur arloa izan da hemen Euskal Herri Irratian, eusko ikaskuntzarekin batera. Eusko ikaskuntza, jakitez.